Egunon, giroa laitzen zaudete, korrika heltzear dago gogoekin. Oso gogoakin, eta olako guraldiakin, eta alako biztakin, elurreo saioan eta mendi horietan gureak dire hoiek ere, eta hobeki ezin. Gainera entzun da dau, hemen zonalde honetan antzina euskara egiten zela, baina berrirore euskara egiten da, euskara indartzen zaudete, orduan jende askok parte hartuko du korrikan, ezta? Asko eta asko, ikusten da, nola diesten bila, eta bai zoragarria da. Gero eta gehiago iten dugu euskaraz. Gainera zuek txalapartariak zarete, giroa alaitzen beharrezkoa da hori ere bai, ezta? Baitare. Bai, eta irrintzi bat botatzea? Botatzen duzu orain? Bai. Eskerrik asko, ez dakit parte hartuko duzun korrikan edo giroa alaitzen egongo zaren? Pues momentuz giroa alaitzen. Bueno, disfrutatu eta disfrutu korrika. Eskerrik asko. Ultzaman gaude, baina Basaburuko herritar batekin topo ere egin dugu. Kaixo, Josu? Kaixo, zu nola duzu izena? Aiara. Kaixo Aiara. Korrika heltzear dago gogoekin. Bai, jakina. Nik jarraitu du telebistan, web zuzenean, eta hipnotizatu naiz begiratzen korrika eta ukitu gigarria da. Gainera, azaldu diguzu kilometro honetan, 1226 kilometroan Ultzamako ikastolako gazteek hartuko dutela kilometroa. Kilometro dira, bat hartu dituzte ikasleek eta beste batzuek gurasoek. Ikasleak eta irakasleak eta beste bat urrengoa gurasoak. Eta orduan, ikasleek zein gurasoek ere euskaraz aritzen dira, ezta? Jakina, nola bestela. Bultzatu behar dugu euskara, gure hizkuntza. Orduan, hemen Ultzamaranean, Ultzama herrian, euskaraz egiten dare bai, ezta? Bai, hemen gutxiago, baina egiten dugu, Basaburuan batez ere, oso herri euskalduna da, oso baiara euskalduna. Eta orduan, ez dakit kilometro bat egingo duzun, bat baino gehiago, sasoitzu zauden. Bai, batzuk bestiak baino gehiago. Nik utzi dut kotxean eta gero atzean joanen naiz, ondarrak hartzen eta. Oso ondo, eskerrik asko Josu eta disfrutatu. Venga, zuei ere, agur. Nafarroara bueltatu da korrika, Ultzama baiaran gaude. Kaixo, egunon, lekukoa hartuko duzu gainera, gogoekin? Bai, gogo asko, bai, heldu den. Baina bi herrien artean hartu duzue kilometroa, ez da? Nolatan hori? Bi herri ondo-ondoa gaude eta, konpartitzeko ondo. Korrika egiteko bi herriak. Gainera entzun ditugu umeak, gazteak eta helduak ere euskaraz egiten. Orduan esan daiteke hemen Ultzama baiaran ere euskaraz egiten dela? Nahien beste igual ez, baina gero eta ari da rekuperatzen pixko bat. Horregatik gainera korrika agian garrantzitsua da hemen ere bai, ezta? Euskarari bultzada hori emoteko. Urtero pasatzen da eta gero eta jende gehiago hurbiltzen da, eta nik uste dut garrantzitsua dela urtero pasatzea. Eta azken galdera, korrika heltzea dago, entzuten dugu momentu honetan, zenbat kilometro egingo dituzue? Printzipioz herriko kilometroa eta gero agian bizikleta hartu dugu. Oso, ondo bizikletarekin eta? Bai. Ni ere herriko kilometroa eta gero ikusiko dugu, oso nekatuago den hori eta ikusiko dugu, martxan. Eskerrik asko eta disfrutatu. Eskerrik asko.